Chirriren Swimming Pool era. Baina zi kaskarra! Ez nirri ez, hau swimming pool dotorea da. Swimming pool! Eta zer raio da hori? Igerileku modernoa, atzerriko turistak Donostiara erakartzeko. Banik egia esan da, zapaburu entzako putzua besterik ez diatik uste hemen, eh? Ara, ara! Gure geltokiko festak, banderola eta guzti! Ez, Mirri. Bandera hauek, bandera adierazleak dira. Ara, entzun. Bandera berdea baldin badago, bainua zilegi da. Ez dago inongo arazorik, libre da. Bandera horia badago berriz, kontuz ibili behar da. Eh? Eta bandera gorria baldin badago, ez dago bainatzeko baimenik. Oso arriskutsua da, ezin da bainatu. Banik sekulako baino hartuko dia! Stop, Mirri, stop! Bandera gorria. Ura oso hotza dago, ezin da bainatu. Banoa, norbait nire bila dabil nomait, Mirri. Gitzahoa. Gauza bat, Mirri, bitartean zaindu ondo nire swimming pool zoragarria, eta bandera gorria denez, ez inori bainatzen utzi. Debekatua dago, argi? Tira ba! Zimaurtegietako arduradun nagusiaren buruzagia, ezta? Ea, errepasoa egin dezagun. Zan du, bandera gorria dagoenean, bainatzea guztiz gomendagarria dela. Eta bandera berria dagoenean, guztiz debekatuta, ez? Horba nola zen, bandera urdina jarri behar zegoen. Badaki. Donostian gaudenean, zango da, txuri urdina, noski, bandera txuri urdina jarri beharko da, eh? Berdin dio, ez dago batere igeri laririk eta, edaz? Hau bainu ontzi, kaskar!
Inxaiz bat ere gustatzen. Berdea, asko jere politagoa da. Sarraskia egin duk, Mirri! Nik ez diat esat gaizki egin, Nola ez duena gaizki egin! Bandera gorriaren lekuan, bandera berdea jarri duk, eta hori oso arriskutsua da! Tira, iso, Mirri. Ez da bila berriro ere, olako hori gertatu nire swimming poolean. Eta argi gera bedi, Mirri. Ez da bila inorrere men bainatu. Galera zia dagota. Adi? Tira ba! Nola jartzen den txirritxurria, Ea, erre baso egin dezagune, gogora ondo, orduan esan dugu, bandera gorria jartzen denean, litxarreria guztiak doain denontzat! Eta bandera berdea jartzen denean, eskola guztiak itxita! Bai, eta bandera hori jartzen denean, deno siesta monumentala! Siesta orokorra! Afastiaz! Thank you.
Bandera gorriarekin debekatuta dagoela bainatzea. Esan dizu Elenago ere, neri bandera gorria esaiz bat ere gustatzen. Esan inori bainatzen ez usteko! Señora, bai, señora! Eta orduan ze arraio egiten dit txiribitonek hemen uretan, ezer! Ojo, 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 ojo! Nik etzio bat bainatzeko baimenik eman hipopotamo horri! Ah, ez, Ea, torra, torra, tor txiribiton, ea! Nork emandik hiri baimena hor barruan sartzeko, Nork? Sudur gorria zuen, hilek iskurrak, txikia kaiskajoa zen eta biurria, bai? Eta gainera, honelako albornoza zuen. Beraz, mirri, izan aiz! Bai! Bai! Pela, zeinen preziosoa nahi zen, Den, den, denak nini behira, ode! Argisagok norden, gui eraso guztien kulpantea! Hilek izkurra, sudur gorria, kakanarru eta kaskajoa! Eta albornoz, orteroa jantzita! ¡Era sola, verá! ¡Mirri Xente, mi xente potente, babarrun kiloter ditian dut de repente. Ene di xente, adixki den xudurra korda biltzatente. Irribarreta koza, xelebreke dietan, ihia jahaldara, dure xelebrea. Neskato txingo txingo, maialen turingo, ama baitu bikingo eta aita gringo. Gandeado
turingo. Beti festetan da bilbure Martin Tintin, jairitxo matu eskero lanari aldegin. Gora San Fermin! Fandango porru xalda martxatarin harin. Patxarangan dugu direktore, Alba Malore, frak luzea jantzita hor dabil dotore. Desastrerik behar bada, xotero bombero, hausokoek diote da gola ondoero. Afanduzkero, sirena probatzen du kamioian gauero. Dentista prestua behar dut, dida! Arratxalde hon, dama agurgarria. Hemen da zure Lancelot partikularra. Txirri oroiakile, sekulako sendagile. Segituan, azterketa sakon bat egingo dizut. Kontu honek ez dauka bat ere itxura honik, Nire apuntea konsultatu beharko ditut, zaude, lasai. Mirrigoitia, superdoktore ospetsua! Agian, auskultatuko bat zenit. Auskultaketa mirrianoa egingo dizut. Esan zazu, A! A! Erki, esan, A! A! Tartzan ematen duzu. Esan, Orain Jeni, esan zazu, Ambulantzia prestu daukagu. Eta orain, Pilas, birikak edertu dituzu behintzat, Ba, txiriton bekarioarekin konformatu berko duzu, Ni apunteak desordenatzen anuata. Mesedez. Hau txukunago behar da. Mesedez. Txukunago, asko xas, txukunago. Mirri utikan, utikan, alde, alde! Yeah.
honek beste sendagileak baino serioagoa ematen du, ezta? Etzain zaitez berriro, hori da, taldelanean arituko gara. Ea. Ea. Esan zenbaki bat. Oh, aita amairu. Hori precisamente ez. Ea, esan beste bat. Hogeita zazpi. Hau nik uste baino larriagoa da, eh? Ea, beste zenbaki bat. Azkeneko aukera. Zazpireun da berrogeita amabi. Ez, eta ez! Oh, oso larria zaude, eh? Oso grabea. Utzi, mirriri! Medizina modernoa erabiliko dugu! Papilas, impiusiblea da horrela lan egitea, eh? Zergatik ez duzuelen hau esan? Txiribiton! Txiribitonator! Arazoa Terminator! Ta, zer, beste zeo zer behar alduzu, eh? Pintxoak eta txirrikolak ordaindu egin behar dira, eh? Bai, duzki! Agin hori izan ozegoen, ustela hemen dago! Okerreko agin jatera dira zue! Zapaburu kriminalak! Da Felipe, triki traka triki tron, iritsi da Felipe, triki traka triki tron, beti pozik ta irribarrez, beti lertu beharrez, iritsi da Felipe, triki traka triki tron. Thank you.
abertzari bihurtu naiz. Aseguruekin, abereztu egingo naiz. Oh, urtean, milioi bat irabaziko dut, beraz, hiru urtetan, 3 €. Orain, txotxolo arriskutsu batzuk agertzea, besterik ez zait falta. Kontxo birri. Bingo! Bat eta bi. Kontxo. Edukazio ni deskanso edo, eh? Ez, osakidetza. Pozik ikuste hau, mirri, pozik ikuste hau. Bai, bizitza asegurua egin dia txirrizpio. Esa oso pozik nahok, seguru, seguru. Txiribiton, potolon! Txiribiton, pamparron! Ospemendik, kriminal arriskutsua! Ale, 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 ale! Ni futin pixka bat egitera niak, mirri, sasoi betean nagoela erakusteko. Iupi! Graciana! Mirri eta Graciana! Aseguru etxea, erdi bana! Txirri! Txirri, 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 txirri! Uf! Aha! Nekatu egin auk, futin egiterekin, mirri! Aha! Bihotzekoak emango dik, eh? Asegurua egin beharko uke! Ez motelez! Atxeden pixka bat hartuko diat, eta segituan pasako zeidak beteka da. Esan diat, txirri, bizitza oso arriskutsua du. Bai, akaso arrazoia daukat, pentsatu egingo dut. Ai. Baina orain, txiribiton komentzitu behar dugu! Aldez aurretik, komisioa negoziatuko aldugu? Ia, konforme, zu komisarioa izango zara. Tani, empresario aberatzea. Segi lanera, har! Mirri eta Graciana! Aseguru etxe erdi bana! Txiribi, txiribiton! Txiribiton! Animo! Potolon! Seri, seri lasai!
fede gutxiko gizona. Ezakiat ohartu baitzen, baina oilasko ederra egosi diat iretzat. Txibiton, jaten jarraitu baino lehenago, aseguru egin beharko uke, eh? Bai, estanda egin dezakek, edo agian enpatxo hartu. Baina ora indik ez du inork sinatu kontratua. Ah, beste gauza bat, portzentaiak ere negoziatu beharko ditugu, eh? Irabazien erdia zuretzat, eta beste erdia niretzat. Erdi bana, ni pentsat. Gehienez, 150 bakoitzarentzat. Mirrietara graziana, seguro etxe erdibana! Mirri, txiribitonek eta biok, aseguru bana egin nahi diagu. Ah, ederki, aseguratuta egoteko asegurua egiten da, eta oso seguro egongo zarte. Seguru? Seguru! Aseguratu egiten dizuet! Tira! Txiribiton, eskeskatu! Kontratu egitearen trukean, etxeak patinete bana erregalatzen dizuet! Eta poliza garestia sinatzen baduzue, gainera, kafetera melita bana! Aizak eta hauek seguruak aldira? Aseguratuta badaude behintzat. Ea, ba. Bakoitzarentzat, eix, gehien eix, erdi bana. Nik nire partea nahi dut. Ederki, tori parte meteorologikoa. Artikutzako partean euria barra. Ta sondika inguruan, frumoiak eta tximistak. Ai, benetan arriskutsua dut bizimodu hau ez da. Mirri. Bai, seguru bizitzeko derrigorrezkoa duk, asegurua eukitzea. Eta zuek biok aseguratuta zaudete, ez da? Noski, Mirri eta Graziana, aseguretzea erdi bana. Orduan ipurdiko derra jasoko dituzue zuek biok, txiribiton? Seguru! Ai, apa! Ai!
barik zarela. Behin edo behin pentsatzen baduzu, munduan bakarrik zarela. Aurkitzen bazara iluntasun eta ez beharrean, itota aurkitzen bazara. Nabaitu orduko, sentitzen baduzu poza. Zabatzazu, zeure bihotza, zabaldu egun berria. Zabatzazu, zeure bihotza, zabaldu egun berria. Hase eskultura itxusia. Mirri, Arlote, hauek ez dire eskulturak. Hauek, kampanelo bizikleta estatikoak dira. Munduko honenak spinning egiteko. Espabilin, hori ze behar dukik. Spinning, Mirri, espinin. Alegia, txirrinda batekin egiten dan kirol modernoa. Txiribiton, argal geratuko eiz. Adonis, Adoniston. Tira, marcha mirrita txiribiton, guazen. Venga, bat. Modernidadea. Ya, bat, bi, tairu. Txiribiton, piraña! Ah, Mirri! Utziok, lasai, motel! Ondo portatzen ari dugu romorozkoa. Eta gainera, komeni garria da noizpeinka abituainamentoa egitea. Eh? Zer, txiribiton? Orain, nobeto aurkitzea iz, ezta? Txiribiton puskarron! Pedorreitor! Tira. Jarrai dezagun kirolarekin, bestela... Osasuna usteldu iku zaizue. Osasuna etza ustelduta, erreala duk usteldu zaiguna. Tira, martxa berrirare, bat, dita, iru!
gizon! Txiritan dopin! Oh, mirrita txiribiton! Oh! Martxa honetan ez duzue inoiz Turmaleta igoko, ha? Ukestiago turrera joan nahi maletak eramatena, eh? A fastidiarse. Tira! Martxa berriro ere, babita iru! alo, mirri potxolo! Antonio Mechero. Kocho! Acabó. Ay, ay, mirri. Zer berri. Eser, es. Metxerok sua behar zuela. Oh. Oh. Mirri, txiribiton. Ni spinning kontu honekin azpertzen hasi naiz. Modalitate aldatuko du. Footing! Ha! Ba, txiribitonek eta biok ere modalitatea aldatu egingo diagu. Koskobilin. Aizue, ze ari zarete, niri hile hartzen, ala, eh? Impiusiblea, apenas daukan hilerik eta kalborotas. Aizue, baina honela aspertu egingo daituk. Eta publikoa ere aspertu egingo da. Aizue, hemen kirolaren kontuarekin tematua dagoen bakarra, eu aiz, nahi baduk, erronka jarriko diau. Kirol erronka? Ba? Bapo, ados! Tira, bota piñua! Ederki! Ja! Hemen dixe abiatuko aizkorrika batean, turku, Bilboraino! Atleti! Eta Bilboti berriz ere korka raita lasterka bizian, Iruña daño! Hora, San Fermín, riau! Iruñatik berriz gelditu gabe, Donostia daño, Sebastián, bat, Banda zeruan, eta Donostiatik, berriz ere, turku, xistu bizian, Gasteiza itzuliko aiz, ordu betean, eta porru eginda. Ez jauna, munduko errekorra utziko dut eta. Tira, zuek hartu kontuak, abiatzera nota. Banoa! Bat! Bi! Hiru! Lau, bost, zeu! Txiripautxa, txiripautxa. Ze, marka estratosferikoa izan da, ez da? Ja. Esan dako leku guztietan ibiliaiz? Boala! Hemen Gasteiz. Hemen Bilbo. Hemen Iruña. Eta hemen Donostia. Jopenas. Matira, berriz ere beste itzuli bat kontrako norabidean. Bizkor. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei... Hemen naiz, japo, jabadu! Ja, beste huelta bat, hop! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei... Stop! Beste huelta bat, ar! Bat, bi, hiru,
lau, bost, sei. Hemen txenaiz berriro. Txirri, mesedez, ua, puska batean abitua llamientoa egitera. Txirritonek eta biok deliberamendua egin behar diego eta, badakik, parlamento. Tira ba. Arrazoi, txiribiton, sasi atleta hori batzutan hile mataza hundirekin asaldu duk, eta beste batzuetan buru soil, kalborotas. Eta, entzun ondo! Mirri eta txiribitonen audientzia nazionalak, txirri kirolario espetxuari, sari monumentala ematea erabaki du. Amen! Txirri bikoitza, doblete, trampa, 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 trampa! Txikiak, besteak, handiak. Denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute askar irten. Ameriketan, wow, wow, wow. Italian, wow, wow, wow. China handian, wang, wang, wang. Eta Euskal Herrian, xau, xau, xau. Txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain hiri. Artaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain hiri. Artaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, kraskitin, larrosata krabelin. Artaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur guztiak ez dira berdinak. Batzuk txikiak, besteak, handiak. Denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute askar irten. Ameriketan, wow, wow, wow. Italian, wow, wow, wow. China handian, wow, wow, wow. Eta Euskal Herrian, xau, xau, xau. Txakur guztiak ez dira berdinak. Zango da, ea oraingoan, ze modu zaudete? Baina, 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 bale, bale. Ez dago garras egin beharrik, birika horiek, jesos. Beno, garbitu ondo belarria, astera doa, doña moño irratia. Ara, loku
behintzat ere prestuak behar ditut. Itxura honekoak, garbiak, edukatuak, eta batez ere zorrotzak, oso zorrotzak. Dama agurgarria, aldez aurretik, mil esker zure saiora gonbidatu gaituzulako. Zorionak! Señora, zu jakingo duzu, zertan zabiltzan, doluminak. Hiru hautagai zarete, eta nik lokutore bakarra behar dut. Lasai, eskeskatu, txilibiton eta biok bakarra bezala kontatzen dugu. Pareja de hecho. Baina mirri zertan ari haiz? Eusko Jaurlaritzak dio, lanpostuan segurantzia garrantzi handiko kontua dela, beraz? Bueno, bale, eh? Hasi egingo lan. Elkarrizketa proba egingo dugu oraintxe, txirri nahi duzunean. Nik oizko humiltasun eta apaltasunez, persona prestua elkarrizketatuko dut. Gizaki ederra, polita, jakituna, Doña Moño! Osondo, txirri, osondo! Oso gustu hona daukazu, bai! Lehenengo galdera, Doña Moño, ausarta! Nola duzu izena? Oso galdera interesgarria, bai, benetan. Nire izena Doña Moño da. Primeran oso ondo! Bigarren galdera! Doña Moño karismatiko horrek, esaidazu, zertzara, gizona ala emakumea? Australopitekusa! Bani, indeskatxa, gazte eta liraina naiz. Tururu! Atzo sahar neskarria da, horixe. Tira, azken galdera egiteko, azken galdera luzatzeko, ikerketa kazetaritza erabiliko dut. Doña Moño, pospola, pomposa, zenbat urte dituzu? Zer! Txatxua! Dama bati ez aio adina galdetzen! Kaka egin duzu! Zero purrustero! Mirri eta txiribiton, zuen txanda. Estoma, nire basera, nik entrevistatuko dut basapiztia bat. Orinokoko basurdea, txiribiton, alegia. Lehenengo galdera, kontaiguk ide aurtzaroa mesedez, txiribiton. Kopelax, bai aurtzaro laburra. Ea bada, orain gaztaroari buruz hitz egingo dugu. Gaztaroa ez da gaztaren aroa, baizik eta gaztearoa. Ea bada, baina mesedez hitz egin lasai berba patxadatxuz, eta, denbora basaukagu, ezago presentu. Kopelax? Jubilazioa bestedik etzaigu geratzen, beraz, jubilazioari buruz prestatu daukasun guztia esaiguzu mesedez, guzti, Kopelax! Hau ez da entrevistatzea, zerrez, ez diagumario, entrevistatzeko! Hau ez du gure generoa,
0, Chiribitero. Bueno, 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 bueno. Taktika aldatuko dugu, eh? Taktika aldatuko dugu. Albiste aurkezpena probatuko dugu. Chiriberri. Bai. Doña Muñoz estudiosoak Euskal Herriko persona inteligente eta ederrenaren saria irabazi du. Gora Doña Muñoz! Kuala Lumpurreko erregeak Doña Muñoz zoriondu du irrati modernoa inauguratzeagatik. Viva Doña Muñoz! Efemerideak! Gaur, Doña Muñoz urteak betetzen ditu. Eta zenbat urte betetzen dituen? Ba! Debekatuta dago nire adinari buruz hitz egitea! Zero parrandero! Zuen txanda! Txiribiton gure txanda! Telemirri News! Aia! Notiziak! Zailako ondartzan, bainoan debekatu egin dute Pepitxo Lotxabakoa, biluzik ikusi dutelako bertan! Lekuko batek, honela deklaratu du! Kopelas Pepito DiCaprio, eh? Atentzion! Doña Moño, paleotilitikoan jaiozela frogatu dute karbono amalaurraren froga egin diotelako. Exactamente, Santima Mineko koba zuloan. Txibiton, hau ez duke salbiste eta ez alpiste. Notiziak ere, ez dituk gure generoa. Zero, kalamitero. Ave Maria Purísima! Zuek ez tezue balio lokutoreak izateko! Bekario gisa lan egingo duzue! Abisuak ematen, besterik ez! Dindandondan, dindandon! Guardiako farmazia gaur faringitis kalean izango da, eta niri ondo etorriko zait! Meixa nagusia, Txiribiton obispoak emango du! Dindandondan, dindandon! Pepitxok arategia iriki du hemen, zailan. Ezurrak bakarrik duten txuletak nahi dituenak, joan dadila arategi horretara! Dindandon, dindandon, ataxko katastrofikoa! Behi batek, kakaplasta erraldoia egin du Azortzi autopistan! Faxa. Doña Muñoz ez da neska gazte eta liraina. Atzo xar burruztaria da! Ikusten, zer esan dizuen nik, atzo jurasik hori arriskutsua da, dinosaurioa. Dinosauro jurasikoa! Bazuek esatari kamorrista juergistak! Noski, baina hori bai, kamorrista juergista onena! Ah!
gorria, odol, oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut erromako zubia. Laranjaren azala zurituta jantzazu bere ala, laranjaz margotuko dut erromako zubia. Eguzki gori hori ezin luzaz begira egon zuri, horiz margotuko dut erromako zubia. Itxaropen berdea, belartia, ostota umorea, berdez margotuko dut erromako zubia. Urdin argi ilunak, zeruko odei guztien lagunak, urdinez margotuko dut erromako zubia. More ubel morea, ostadarraren azken kolorea, morez margotuko dut erromako zubia. Kontxo bikote, zuek ere Shakespeare lehiaketan parte hartu behar alduzue? Bai jauna, sakete zapi lehiaketan! Oh, oh, izena ere ondo esaten ez dakizue. Shakespeare, Mirri eta Txiribiton. Shakespeare. Bosta xola! Guk irabaziko diagu eta pasta, pasta! Ara, ara, ara. Txiribiton, babonio! Pasta klase hori ez, espagetiak ez. Dirua, xosa, txampona! Entzun ondo, nire antzokiak nazioarteko ukitua du. Monseñor Shakespeare Teatral Center. Habe dira, gureak ere badu nazioarteko kutsua, eh? Ba, ba, bai, izugarri nazioarteko kutsua. Mirren Zingaro Kompainia! Horain ezagutzen duzu, eh? Mirriren Zingaro Kompainia. Aikere partatu nahi duk? Konprome, mendik aurrera izango duk. Mirri, Txiriton, eta Mirriren Zingaro Kompainia. Horrela nik, akzioen bi irurenak kontrolatuko ditu. Iofi! Tira, tira, tira. Ea behingoz ganorazko aktore bat etortzen den, eta nire ekitaldia egiten dudan. Buongiorno, buongiorno, bambino. Iritsi da Rodolfo Cacusinho. Ah, langostino! Cacusinho! Tira! Aldez aurretik, Rodolfo jauna, eskerrak gure artera etorri zarelako. Eta orain gustoko baduzu, elkarrekin
exhibizio txiki bat egingo dugu. Amin, suekorri eta gu hemen. Rodolfo, mesedez, gustoko baduzu, irakurri ezazu olerki apalau gudenon aurrean. Beste remediorik ez bada, avanti, tuto presto. Ai, galdera bat naiz. Ez urretik azaleraino, galdera utza. Galdera bakoitzak badu erantzun bat, eta erantzuna ere neroni naiz. Galdera, erantzuna, biak elkarri txatxiak. Bravo, bravo, bravissimo, Rodolfo, bravissimo! Espezial egin duzu, espezial! Hortera da utza izan da, porka miseria! Langostino, etorri gurekin, ederki pasako dugu eta... guk ere olerkitxo bat prestatu dugu eta... Txidon? Zaukan gula olorkitxonik, idatzi zak zerbait eskar batean, biskor, biskor! Biskor, izu herri olerki polita gainera, ikusiko zo, urea poeta handia baigana, izkor, buskontzen ebitan! Ale, ale, irakurri gure poema! Txirrik nauka kokotera nio! Nazka ematen du, belarri gorrietatik txoriño puntara nio. Tonto lapiko utza, mozoloa eta roputza. Iretzako txirri, astoaren putza. Iopi, abasi egin dugu! Iopi! Iso! Entzun zazue meserez, entzun meserez. Hemen lehiak eta erabaki baino lehenago, nire aktore zena erakutsi behar dut. Hamlet. Hamster batek arri behar duk? Hamlet, mirri! Izan, ala ez izan. Hor dago koska. Zer da espirituaren zako egokiena? Batu zitalaren kolpe eta dardoak sufritu, edo kalamitateen kontra armak hartu eta borrokatu, siesta egin, lo egin, hor dago koska. Isa! Langostino! Ona! Guk ere, esakete xapiren biálogo bat antzestuko dugu. Bai, patata eta txuleta. Ja. Bai, Romeo eta txuleta, eta puñeta. Asi ingo gara, Ze ederrak dituzun begiak, Julieta. Ze txikia eta kaskajoa zaren, katxufleta. Hau lasaitasuna, hau ganora. Bani, zurekin ez noa inora. Oi,
marcha honetan, eskondu baino lehen, divortziatu egin gogora, Julieta! Niko txea eramango dut, eta zuk furgoneta! Bukaera nire kontu kaikoa! Txiribitonek astinduko baitu, mailua! Zarra, mirri eta txiribiton, horrein epaindirik gabe gelitu gara? Ba, berdin ziok, eh? Zeakete txaspileak eta hau, plastada gutxasuan. Eta gainera, langostino gabe, asko sobe! Eraso zikina eta kalejira ziztrina, baina gauza bat esango dizuet. Gaur, hemen, inork ez du kantatuko pintxo-pintxo naskagarria. Pintxo-pintxo, gure txakurre!